Hain zuzen, honetara eskabideak egiteko aukera izango dute nola ez, ba, euskara sustatzeko proiektu eta jarduerak, Lantokietan prestakuntza aldiak euskaraz proiektuak e, egiteko, euskararen erabilera soziala normalitzatzeko tokiko e, planak, itzulpen praktikak egiteko bekak, gipuzkoan euskaraz emititzen duten tokiko e, telebistak, Informazio eta komunikazio teknologiak erabiliaz edukiak euskaraz eratzeko e, proiektuak. Gipuzkoan euskaraz emititzen duten irratiak, euskarazko aldizkako argitalpenak eta euskarazko toki edabiden esparruko lankidetza proiektuak.